Galderetarako, galderak egiteko. Zoragarri egunon, espero dut ondo entzungo didazuela aretotik. Esan du Espainieraz egunon denoi eta barkamena eskatzen dizuet. Oraindik ere gaztelania ez dudalako behar bezala menderatzen aurkezpen hau egiteko, beraz nire aurkezpena ingelesez egingo dut mila esker gonbidapenagatik. Eta gonbidatu ninduten saio hau egiteko, zeinean sarrera txiki bat egingo dudan Europako arloan gertatzen ari dena azaltzeko aurkeztu naute, beraz ez dut nire burua berriro aurkeztuko. Aipatu bakarrik Joint Research Centerretik natorrela, Europako batzordetik, eta batzordearen barne zerbitzu bat dela, eta beraz Europako batzordeko parte gara. Eta gure lana oinarritu egiten da, honetan, tresnak eskaini nahi ditugu, babestu alizateko zelan egiten ari garen estatu kideetatik ikerketa arloan. Taldearen parte batek impuls du izena eta gobernantza digitalarekin lan egiten dugu, sektore publikoarekin, eta hemen indar garrantzia izan du azken aldi honetan adimen artifizialak. Nire esku hartzeak jardulaldi honetan hauxe izango da. Ikuspegi orokor bat emango dut ikusteko zer ari den gertatzen Europar Batasunean. Beraz, nik emango dudan ikuspegia nahiko orokorra izango da. Eta behar bada amaieratik hasiko naiz. Baina uste dut garrantzitsua dela kontutan hartzea Europako ikuspegia adimen artifizialaren arloan. Batez ere gaur egungo garaietan. Eta gaur egun ikuspegi hau eskinen nahi dugu, begirada Europar hau eskinen nahi dugu, nolabait modu koherentean bultzatu alizateko ekimen guztiak adimen artifizialarekin kasu honetan. Uste dut, edo espero dut, ondo entzungo zaidala, espero dut ere ondo ikusiko dela aurkezpena, eta uste dut garrantzitsua dela ideia batzuekin hastea, gogoeta batzuekin. Jakiteko zer gertatu den azken hamarkada honetan, hau da adimen artifizialarekin. Legealdi bat izan genuen, eta duela gutxi onartu zen, von der Leyenen batzordean jarduera legal handia egonda azken 4-5 urteetan. Eta baita ere aurreko batzordean legeria asko egontzen adimen artifizialaren inguruan. Une hartan, hauxe gertatzen zen, beharra zegoela mugak ezartzeko. Eta zergatikan behar ditugu mugak ezarri. Alde batetik aitortzen dugulako, ze potentzialtasun duen honek guztiak eta iraultza izan daitekela gure enpresentzat, administrazio publikoarentzat, zerbitzu hobeak eskaintzeko orduan herritarrei. Baina garrantzitsua da gainera hainbat muga ezartzea. Adimen artifizialaren erabilera kaltegarria izan baiteke, arriskutsua ere bai. Eta teknologiak erabilera txarra izan dezake, horregatik planteatzen dira hainbeste muga. Eta horretarako ditugu hainbeste lege horretarako. Adimen artifizialari buruzko legea dugu. Uste dut gehienek entzungo zenutela hitz egiten lege honen inguruan. Gainera, baditugu beste hainbat lei, zerbitzu digitalen legea, baita ere alderdi teknologikoen legea esaten ari nintzen bezala oihartzuna dutenak estatukide guztien gainean. Eta gainera badugu esparru legal handi bat, eta ondorioa duena gure gizarte osoan, baita ere gobernantza arloan. Eta marko esparru legal honen barruan hainbat erabilera ezartzen dira debekatu gisa, arrisku handikotzat jotzen direnak, eta gainera hainbat baldintzak biltzen dituena gardentasun geruzei dagokienez. Eta ez baduzue lege hau ezagutzen, gonbita luzatzen dizuet, konsulta egin dezazuen, benetan interesgarria baita. Eta lege honen eranskinean,
adimen artifizialaren gainean informazioa dago, ikusteko ze zerbitzu daude, zeinean adimen artifizialaren erabilera hartu daiteken arrisku handikotzat. Eta hemen badira hainbat arlo zerikusia dutenak zerbitzu publikoekin. Arriskuak kasu honetan zerikusia du ezaugarri publiko horrekin eta baita ere adimen artifizialaren erabilerarekin. Teknologia komplexua da, eta horrek baditu hainbat arrisku. Naiz eta esan dudan bezala, onuragarria ere izan daiteke. Arriskuetako bat izan daiteke, hau da, esku hartzeak daudenean sektore publikoetan, kontutan hartu gabe inklusibitatea esate baterako, edo kontutan hartu gabe hainbat irizpide posible egiten dutenak saihestea diskriminazioa teknologia honen ondorioz. Beraz, hau guztia bilduta dago adimen artifizialaren lege honetan. Gonbita luzatzen dizuet, oso interesgarria baita, eta aldi berean gai komplexua da. Eta uste dut oso interesgarria dela ikustea ze esparru dugun hemen Europar Batasunean. Gainera, baditugu legeak, arautu egiten dutenak plataforma hoien arauak. Hau da, datu asko maneiatzen direnean, datu buruz hitz egiten dugunean, badakigu noski horrei oso lotuta dagoela adimen artifizialarekin. Ekuazioa sinplea da, ikusteko ze lotura dagoen. Gainera, badago datuen gobernantzari buruzko legea, Europar interoperagarritasunaren legea ere bai, eta lege esparru honen bitartez bermatu nahi dugu, gainera Europaren interoperagarritasuna gai zehatzetan sartu gabe, adibidez adimen artifiziala. Interoperagarritasun hori bilatzen baldin bada administrazio estatalean baita ere interestatalean bilatzea. Eta horrela, koherentzia bat izan dezagun, eta koherentzia honen barruan noski sartzen dira teknologiaren ebaluazio, egiten diren ebaluazioak, baina gaur egun ez dut horretan sartu nahi. Bai, aipatu nahi nuke sarrera gisa, kontutan har dezagun zein den testu ingurua, eta ulertzeko zein den badugula jadanik legeria bat, eta gainera badugula ikuspegi bat elementu horiek kontutan hartzen dituenak. Eta uste dut horrek guztiak lege esparru hau argitu egiten duela. Eta noski teknologiak aurrera egiten du eta eguneratu egin behar dugu. Baina esparru legal egoki bat dugu eskuartean. Eta hainbat obligazio ere bat ditugu lege aldetik. Hau da, teknologia heltzen, umotzen doan neurrian, erabilera egoki bat bermatu behar dugu, implementazio egoki bat teknologia honen inguruan, adimen artifizialaren inguruan. Eta gainera, badugu ere liburu zuria, adimen artifizialaren gainean, Europako ikuspegia kontuan hartzen duna bikaintasuna sortzeko eta konfiantza, hau da, konfiantza eragingo duen erabilera bat sortzeko adimen artifizialean hori ere landu behar dugu. Eta behar bada, jakingo zenuten, lehiakortasunaren ipar orratza ere berriki argitaratu dela dokumentu honetan lanean aritu gara, kontuan hartzeko Europa lehiakorrak izan behar duela arlo honetan. Eta gainera estrategiak ditugu adimen artifiziala aplikatzeko, nolabait babes hori eskaini ahal izateko gida hori sektore publikoan, aplikagarritasunaren inguruan. Beraz badugu lege esparru bat eta orain da unea implementazioa bultzatzekoa. Eta egin nahi dugu modu bikainean eta konfiantza egiten duen moduan. Eta uste dut, horiek direla oinarri legal nagusiak mahai gainean jarri nahi nituenak. Eta orain bi kontzeptu landuko ditut. Kontutan hartu beharrekoak beti. Hau da, adimen artifizialaren erabilerari dagokionez eta
Kontzeptu honek gobernantzarekin du zerikusia, ez nezetorri teknologia hitz egitea, berez teknologia hor dago, izan daiteke konplexua edo ez, baina niri interesatzen zaidana da gobernantzaz hitz egitea. Hau da teknologia honen aplikazioa hitz egitea sektore publikoan eta erabilera egokia egitea teknologia honen gainean. Badira bi elementu eta bi kontzeptu, alde batetik adimen artifizialarekin gobernatzea. Administrazio publikoetan egiten zaie dei bat, has daitezen teknologia hau erabiltzen barne zerbitzuak optimizatzeko, eskaini ahal izateko zerbitzu eraginkorragoak herritarrentzat, eta hemen auzia da nola gobernatu dezakegun adimen artifiziala erabiliz. Eta honek zerikusia du bigarren kontzeptuarekin, hau da adimen artifiziala gobernatzea. Hau da ez dugu bakarrik adimen artifizialarekin gobernatu behar baizik eta gobernatu egin behar dugu ere bai. Koreografia bat behar dugu adimen artifiziala gobernatzeko, zerbitzu egokiare eskaini behar dugu herritarrei, baina gainera garrantzitsua da sektore teknologikotik lan hori egitea, hau da adimen artifiziala gobernatzea. Eta saiatuko naiz azaltzen zer ari garen egiten batzordean bi kontzeptu hauekin, bi ideia hauekin. Lehenik eta behin, ulertu nahi dugu nola eta noiz erabil daitezkeen adimen artifizialereko teknologiak administrazio publikoetan zerbitzu publikoak eskaintzeko. Aztertzen ari gara non eta noiz erabiltzen diren, nola hobetu daitezkeen zerbitzu publiko hauek. Eta une honetan, adimen artifiziala goraka ari dela, eta mundu guztiak erabiltzen duela. Mundu guztiak nahi du adimen artifiziala, erabili administrazioek esaten digute adimen artifiziala behar dugu, eguneratutak egon behar dugu, administrazioetan, eta egon behar dugu punta-puntan teknologiari dagokionez. Baina hau ez da nahikoa. Behar dugu ikuspegi bat, non xedea duen erabilera bat egingo dugun. Hemen kontua ez da adimen artifiziala erabiltzeagatik, erabilera hutsagatik, erabiltze hutsak ez du esan nahi berritzen ari garenik. Beraz, garrantzitsua da ulertzea nola eta noiz erabil dezaketen administrazioek teknologia hau. Bigarren elementu bat da zelan egiten den sektore publikoek jarrera etikoa izan dezan adimen artifizialean. Hau da, berriz ere, modu seguruan eta etikoan landu behar dugu teknologia hau zerbitzu publikoei begira. Eta hor, badira hainbat ideia funtsezkoak direnak. Bermatu ahal izateko segurtasuna eta teknologia ondo erabiltzeko. Eta Europar Batasunaren kasuan, hainbat deialdi egon dira proiektu pilotuak sortzeko eta adimen artifiziala erabiltzeko sektore publikoan. Berrikuntza hubak ditugu alde batetik, eta uste dut interesgarria dela, interesat duenak behintzat, kontsulta bat egin dezan ikusteko, ze motatako proposamenak egiten ari diren hub hoietatik, kolaboratu egiten dutenak administrazio publikoetatik. Oso modu errazean babesten dituzte teknologia hauek implementatzeko orduan. Gainera, bestalde, adimen artifizialaren aplikaziorako estrategia lantzen ari gara batzordearen barruan. Duela hilabete bat edo bi argitaratu zen estrategia hau, eta bere helburua da nolabait teknologia hauek gobernantzan sartzea, sektore publikoan sartzea. Baina uste dut garrantzitsua dela kontziente izatea, ze garrantzitsua den estrategia hau izatea. Hemen ikusten dugun bezala, grafiko honetan, 3 zatitan banatzen da estrategia. Alde batetik ditugu sektore funtsezkoak, non ulertzen den adimen artifiziala erabiltzea funtsezkoa izan diteken Europar Batasunarentzat. Hor, sektore publikoa da faktore funtsezkoetako bat. Beraz, kasu honetan, uste dugu funtsezkoa dela teknologia hau ezartzea sektore publikoan Europa mailan. Eta Europar Batzordetik lanean ari gara gai honen inguruan.
Eta garrantzitsua da, lehenik eta behin, identifikazio hau izatea, hau da zintzuk diren sektore klabe hauek. Hemen bi aipu ditut, kopiatu egin ditudanak, estrategiatik, eta kopiatu egin ditut, hitzez hitz gainera. Eta esaten ari naizen bezala, estrategia hau onartu egin zen, eta ondorioak ditu panorama europarraren gainean. Eta estrategia honekin ikuspegi aldaketa bat egiten dugu. Adimen artifiziala ez da zerbait isolatua, baizik eta elementua integratu egiten da eta estrategikoa da administrazio publikoarentzat ere bai. Hau da, utzi egiten diogu arlotan lan egiteari eta ikuspegi holistiko bat izan behar dugu adimen artifiziala integratzeko orduan gure erakundeetan eta zerbitzuetan. Uste dut hau mezu garrantzitsua dela eta atera dezakegu estrategia honetik. Eta inplikatu egiten ditu administrazio publikoak. Bigarren aipua, ateratako horretan, esaten du, administrazio publikoak lagundu ditzake enpresa emergenteak adimen artifizialean soluzioak eskatzea kode irekian, eta horrek indartu dezake Europar Batasunaren subiranotasuna adimen artifizialean. Helburua ez da bakarrik adimen artifiziala erabiltzea, baizik eta gure buruari ere galdetzea. Ze motatako soluzio ari garen bilatzen, ze motatako soluzioak ari garen erabiltzen, nondik datoz. Agertoki global honetan, garrantzitsua da lehiakortasuna bultzatzea Europan, baina baita ere Europaren subiranotasuna. Eta une honetan, planteatzen ari gara administrazio publikoetatik ikuspegi hau sendotu egin behar dela. Hau da, soluzioak ezarri egin behar direla adimen artifizialean Europan garatutakoak direnak. Beraz, garrantzitsua da kontuan izatea zen modutan bultzatu ditzakegun soluzioak Europa mailan. Hau da, nola eman diezaiekegu lehentasuna erabilera hauei. Eta estrategia ez baduzu erabili, gonbita luzatzen dizuet estrategia irakurtzeko eduki oso interesgarriak baititu. Hitz egiten du kompetentziei gaitasunei buruz, talentuari buruz, baita ere eduki oso argiak ditu. Ikusteko ze planteamendu duen Europako batzordeak, zein den gobernantza mekanismoa, eta gainera nola joango den implementatzen pixkanaka estrategia. Europako batzordearen barruan gainera beste alderdi batzuk lantzen ari gara ikusteko nola gobernatu daiteken adimen artifizialarekin. Eta batetik dugu teknologiaren zaintza sektore teknologikoan. Behatoki bat da, Googleen bilatu ditzakegu PSTV bikoitza dira. Eta ikus dezakezuen bezala ze ekimen ari diren martxan jartzen behatoki honetatik. 2000 kasu baino gehiago dugu adimen artifizialaren erabilera dagokionez gobernuan. Eta oso interesgarria da, zergatik dugu datu base hau ulertzen dugu, elementu funtsezko bat dagoela tartean, hau da ikasteko aukera izan behar dugula, jakin zer ari diren egiten beste administrazio batzuetan. Beraz, behatoki honetan hainbat praktika egiten ditugu. Bai, arazo bat dugu, ebatzi nahi duguna, pentsatzen ari bagara lagunduko digula arazo bat ebazten, behar bada posible da beste herrialderen batean, arazo bera izatea, eta dagoeneko probak egin izana, eta behar bada soluzioak izatea arazo honen, jakin honen aurrean. Interneten bila daiteke kode irekiak zein diren oso interesgarria da. Eta behatoki honetan esperientziak biltzen dira, zerbitzuak emateko orduan, eta hainbat kasu praktiko ere lantzen dira, beste administrazio batzuetan gure lankidek egiten dutenak Europako administrazioan. Oso interesgarria da ikuspegi isolatua baztertzeko. Koherentzia handiagoa egon dadin, eta gehiago ezagutu dezagun zer ari garen egiten. Oro har. Eta gainera, antolatzen ari gara sari banaketa bat, soluzio hoberenarentzat, eta aurkeztu egingo da gainera
Kataluniako proiektu bat 2025 saritu egintzena. Non erabili egiten zuten adimen artifizial generatiboa. Gero aurkeztu egingo da horri buruzko hitzaldi bat. Eta uste dut garrantzitsua dela sari hauek ikusgaitasuna izatea. Ze horrela erakutsi dizakegu zer ari garen egiten. Baina partekatu egiten dugulako ezagutza hori. Eta konsulta ezazue gainera zeintzuk izan diren proiektu sarituak. Adimen artifizialari buruz hitz egiten dugunean badugu lehen kontzeptu bat. Hau da, baina ez da nahikoa, garrantzitsua da ere gobernatzea adimen artifiziala bera. Sustatu egin behar dugu ikuspegi europarra. Indartu egingo duela subiranotasuna eta lehiakortasuna Europar Batasunean. Horrek zer esan nahi du? Ikusten ari gara lehiakortasun hori zertan datzan. Eta ikusten ari gara ere ze eskaera dagoen subiranotasuna handiagoa egoteko eta lehiakortasuna handiagoa egoteko, baina nola gobernatu dezakegu adimen artifiziala ikuspegi honekin? Hor dago gakoa. Gainera garrantzitsua da printzipio oinarrizkoekin lerrokatzea eta ezartzea gobernantza egitura egokiak, kompetentzia egokiak eta gainbegiratze mekanismoak. Egitura bat behar dugu hain zuzen ere adimen artifizialaren inguruan ondo erabili ahal izateko teknologia hau. Gonbita luzatzen dizuet, badugu txosten bat gobernantzaren inguruan, joan den urtean argitaratu genuena. Eta zer egin nahi dugu azken batean, jardunbide egokiak izan, praktika egokiak egin, adimen artifiziala gobernatzeko orduan. Eta uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea, hau, ez da kontua tresna bat garatzea eta erabiltzea besterik gabe, baizik eta ikuspegi bat ere beharrezkoa da. Izan ditugu jadanik kasuak, eskandaluak, adimen artifizialaren erabilera desegokiaren berri. Eskandalo bat izan dugu Holandan, ez dakit horren berri izan duzuen, baina eskandalu bat izan da Holandan diru laguntza batzuk eman direlako eta betetzen ez zirenean baldintza egokiak. Eta hau gertatu zen arazo bat egontzelako algoritmoan. Baina arazo ez da bakarrik algoritmoarena, baizik eta nola ari garen gobernatzen algoritmo hori. Beraz garrantzitsua da jakitun egotea ez dela nahikoa tresna bat izatea, baizik eta gobernantza egoki bat egin behar dugula tresna horren inguruan. Eta hainbat gida ditugu, lehiakortasuna, esate baterako, ekintza planak ere baditugu, adimen artifizialaren inguruan eta hainbat txosten, aipatu berri duena, besteak beste. Gero argitalpen zientifiko ugari ere baditugu, eta baita ere garrantzitsua da aipatzea, behatokia ere aipatzea, gobernantza eta teknologia behatokia Europar Batasunean. Garrantzitsua da, denbora eskaintzea, pentsatzeari nola gobernatuko dugu adimen artifiziala. Garrantzitsua gainera pentsatzea nola baliatuko dugun ezagutza talentu hori guztia sektore honetan, Europan. Eta garrantzitsua da gainera, horrela egitea, gobernantza egokia eskaini ahal izateko, hobetzen ari gara, eskaintzen ari garen material guztia, hobetzen ari gara datu basea, baina uste dut garrantzitsua dela egiten ari garen lan guztia behatokitik bertatik hobetu ahal izateko gobernu hau adimen artifizialaren inguruan. Eta hainbat ondorio emango ditut orain, behar bada jadanik ari gara adimen artifizialarekin gobernatzen, eta ari gara adimen artifiziala gobernatzen ere, baina badago hirugarren elementu bat eta provokatzailea izan nahi dut. Hau da, behar bada adimen artifizialak gu gobernatuko gaituela. Eta hori gertatu da iraganean. Baditugu adibideak Europan, non arriskatu egiten gara, ez badugu erabilera egoki bat egiten adimen artifizialaren inguruan, ez badugu gobernantza egoki bat adimen artifizialaren gainean, ez badugu egitura egoki bat adimen artifiziala ondo gobernatzeko, ikusi ditugu hainbat kasu, zeinean arriskoa izan dugu adimen artifizialak gu gobernatzeko. Eta horrekin
arriskuak ditugu, botere demokratikoak galdezakegu, eta behar bada, lerrotik harago noa, marratik harago, baina garrantzitsua da ere gogoeta hauek egitea. Hau da, gogoeta egitea non dagoen botere demokratikoa. Kontziente izan behar dugu non hartzen diren erabakiak. Behar bada adimen artifiziala planteatzen ari da hainbat lerro jarraibide edo gomendio, baina nork ari da gomendio horiek asumitzen, non hartzen diren erabakiak, non dago botere demokratiko hori. Gogoetak bada garrantzitsua nire ustez. Eta adibide horretan horri erreparatzen badiogu, RBR-etan, ikusten dugu hainbat gomendio egiten zirela sistemaren aldetik, baina sistemak bazuela automatizazio lerrotze bat, eta gehiagizko konfiantza zegoela sistemaren esku uzten ziren erabakiak. Eta pertsona horiek ari ziren erabakiak hartzen, baina konfiantza osoa zuten algoritmoan. Eta azkenean, algoritmoak hartzen zituen azkenean erabaki horiek. Beraz, garrantzitsua da gure buruari galdetzea nor hartzen dituen erabakiak. Eta hau garrantzitsua da ez bakarrik eskandalu hauen inguruan. Adibidez ikusten dugu, adimen artifiziala erabiltzen dela, txosten bat idazteko behar bada mundu guztiak erabiltzen du adimen artifiziala, mota bat, esaldiren bat berri idazteko edo berrikuspen bat egiteko, baina ikusi ditugu kasuak, non adimen artifizialari eskatzen zitzaion analisi bat egitea eta hainbat erreferentzia aipatzeko txostenak idazteko. Eta konturatu ginen, aipamenak edo referentziak faltsuak zirela, ez zirela existitzen, eta hori ikusi ahal izan dugu hainbat kasutan non udaletxe batzuk erabili egin dituzten txosten hauek, non bibliografiak agertzen diren aipamen batzuk, artikulu batzuei buruz sekula idatzi ez direnak. Beraz, teknologia asmatu egiten zituen bere referentziak, eta horrek eragina du erakundeengan. Eta hor, salaketa eta arpegiratze ugari gertatzen ziren. Beraz, uste dugu horrek arazoak eragiten dituela, ezin dugu konfiantza izen sistema batean ikusten dugunean eskaintzen dizkigun erreferentziak ez direla existitzen. Eta gehiegi erabiltzen badu teknologia hau, nork hartzen ditu azkenean erabakiak eta nor da erantzulea. Beraz, galdera hauek guztiak uste dut kontutan hartu behar ditugula, adimen artifizialak gu goberna ez gaitzan. Hau da, adimen artifizialaren gorakadak ez dezan eraginik izan erabiltzen ditugun sistemen ondorioz. Beraz, positiboena da, Europan bitarteko guztiak ditugula, tresna guztiak ditugula, behar dugun guztia dugu adimen artifizialaren erabilera egokia izateko. Lege esparru hau dugu, gero argiagoa da egoera, badakigu zeintzuk diren baldintza teknikoak, argiteratuz joango dira, legeria indarrean jartzen joango da, transposatu egingo da, badugu diadanik norabide argia, estrategia ere badugu adimen artifiziala aplikatzeko. Eta gainera hainbat tresna ditugu erakunde publikoak babestu ditzakeenak. Jardunbide egokien adibideak ditugu, behatokia ere hor dugu. Gainera, tresna ugari ditugu eskura, nolabait eskaini ahal izateko guk behar dugun guztiak norabide berean lan egiteko. Orain dagokiguna da, piezak elkartzea eta adimen artifiziala ezartzen joatea ikuspegi estrategiko bat erabilita administrazioetan adimen artifiziala txertatuz, baina saihestuz adimen artifizialak gu goberna gaitzan, hau da botere demokratikoa galdu gabe gure erakundeetan eta honekin amaitzen dut nire esku hartzea, eskerrik asko arretagatik eta galderarik baldin badago, pozik erantzungo ditut.
tenemos eso, el micro. Por aquí tenemos una pregunta. Okay, we have. Que será traducida. Galdera bat dugu. Puedes hacer en inglés, como quieras. Luca, muchas gracias por tu exposición, que me ha parecido muy interesante. Creo que un punto trascendental de tu intervención ha sido exponer los peligros del autoritarismo tecnológico para la supervivencia de nuestras democracias. Y creo que aquí los valores de la Unión Europea son cruciales y más en el mundo tan polarizado que tenemos hoy en día. Con lo cual creo que la visión de la Unión Europea es crucial en este aspecto. Y quería preguntarte si crees que la propuesta de Digital Omnibus, ahora mismo que ha lanzado la Comisión Europea, puede ser un paso atrás en esta protección de los derechos de la ciudadanía frente al autoritarismo tecnológico. Esta es mi pregunta. Oh, sorry. Thank you for your question. Agree with you and Eskerrik asko zure erantzunagatik eta ados nago esan duzun horretan. Hasiera bertatik arazo horri aurre egin ahal izan diogu eta uste dut interesgarria dela irakurtzea zer argitaratu zen maila altuko aditu taldeen aldetik. Orduan, jadanik hasi ginen hasieran hori lantzen omnibus digitalari inguruan, baita ere egin duzun galderaren inguruan, nik uste dut une honetan erantzukizuna ere administrazioaren baitan dagoela, jakina adimen artifizialaren lege horretan hainbat kasu ditugu, arrisku handiko kasuak aztertzen dituena, hemen beharrezkoa izango da ebaluazio bat egiteko, ikusteko zen izan daiteken soluzioa, berresteko arriskurik dagoen edo ez. Eta uste dut honek danak eramango gaituela espazio seguru batera eta kontrol handiagoa duen batera Europan. Eta gainera, adimen artifizialaren erabilerari buruz hitz egiten dugunean administrazioa optimizatzeko, uste dut honek legeak baino askoz ere gehiago lantzen duela. Uste dut haratago doala eta gainera ondorioa duela ez bakarrik sektore honetan lan egiten duten enpresetan baizik eta baita ere hainbat balioekin du zerikusia esate baterako ez dela inorratzean utzi behar. Eta beraz teknologia hor dago hain zuzen ere. Baina alde batera utzita lege berariazko bat dugun edo gardentasun arriskua edo arriskurik ezaren kasua gure kasuan, nik uste dut hau da arriskurik ez duten soluzioetan erabili egin behar ditugu gure gobernantza mekanismoak administrazioetan. Teknologia berez naiz eta arriskurik ez izan, garrantzitsua da erabilera egokia egitea teknologiekin. Eta nik uste dut honek ez duela zerikusirik berrikuntza mantxotzearekin. Azken batean berrikuntza egoki bat bilatu behar da norabide egokian. Eta noski omnibusen erabakia oso izaera politikoko erabakia izango da. Eta zerikusia duena estatukidekin, baina nik uste dut asko egin dezakegula. Vale, beste galderarik por ahí. Hola Luca, muchas gracias. Yo me llamo Asier Amézaga. Luka, ni Asier Amézaga naiz, eta iak ez gaitzan gu gobernatu, eta gu goberna dezagun adimen artifiziala, horretarako behar dugu azpiegitura digitala kontutan hartzea. Hau da,
adimen artifiziala garatzen utziko diguna eta ez dena egongo bakarrik korporazio handien esku eta hor bermeak egon daitezen eskubideen inguruan. Beraz, galdera da, ea Europar Batasunean ezagutzen dituzun adibide batzuk edo herrialde batzuk non eskubide bermez gainera urrats zehatzak eman dituztenak egitura publiko digital zehatzak bultzatzen ari direnak eta kode etiko horren mende daudenak. Yeah, that's a very good point. Thank you for your question. Bai, egia esan oso puntu garrantzitsua da. Mila esker galderagatik. Eta galderaren lehen zatiari dagokionez, ikusi beharra dago hori. Teknologien erabilera korporazio handien aldetik, Amerikar eta Txinatarren aldetik, aztertu beharra dago. Garrantzitsua da kontutan hartzea alderdi hau. Ez da beharrezkoa soluzio Europarrak erabili behar izatea gauza guztietarako. Hau da, garrantzitsua da bereiztea ze motatako adimen artifizial mota daude. Esate baterako generatiboari erreparatzen diogunean dena oso antzekoa da. Baina adibidez ikaskuntza automatikoa lantzen dugunean ikusiko dugu aldeak ere badaudela. Ikaskuntza automatikoaren kasuan oso denbora laburrean teknologia estandar bat bihurtu dela esan dezakegu. Eta hor enpresa asko daude generatiboaren geruza erabiltzen dituztenak, enpresa handietatik datozenak, baina gero beste geruza batzuk erabiltzen dituztenak soluzio horiek kontrolatu eta kudeatu ahal izateko. Baina hau ez dut nik esaten, hori idatzita dago Europar dokumentazioan. Eta berrikuntza teknologikoari dagokionez ezin dugu atzera gelditu. Hau da, Estatu Batuei dagokienez edo Txinari dagokionez. Horregatik behar ditugu startupak administrazio publikoari lagunduko diotenak hainbat lan egiten. Esate baterako. Ditugu hainbat adibide gure datu basean non startup bat erabiltzen ari diren adimen artifiziala erabili ahal izateko gai jakin bat lantzeko adibidez, hainbat espazio publikoen sorrera egiteko eta adimen artifiziala erabiltzen ari dira, esateko adibidez, plaza hau berritu nahi dut, eta proposamena izango lirateke hau eta horretarako adimen artifiziala erabiltzen ari dira, aurkezpen bat egin ahal izateko proposamen horien inguruan plaza berritzeko orduan. Europaren kasuan, uste dut, baditugula tresna nahikoak gure teknologiak bultzatu ahal izateko jakina, baina garrantzitsuena hemen da ez pentsatzea txuri eta beltzean. Beti dago tarteko kolore bat ikusi noraino inbertitu dezakegun startup batzuetan, zenbateraino boterea ari garen galtzen, ari garen Europarrak ez diren soluzioetan sinisten. Nik uste dut bilatzen joan behar dugula zein den biderik seguruena gure subiranotasuna mantentzeko eta gainera nolabait ebatzi ahal izateko gure arazoak beti ere gai honen konplexutasunaren barruan. Baina garrantzitsua da kasu aztertzea, ez ditugu baztertu behar Europa, Ameriketatik eta Txinatik datozen teknologiak besterik gabe. Uste dut erantzun dizu dela. ¿Quiere preguntar algo? Norbaitek galdetu nahi du, besterik galdetu nahi du? Pues... ematen du amaitu direla. Galderak eskerrik asko, Luka, zure parte hartzeagatik, galderei erantzuteagatik ere bai, eta zure hitzaldia partekatuko dugu Behatokiaren web orrian. Eskerrik asko denoi. Buena continuación.